Kaixo egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik Jon Zapata, Euskaltzaren topaguneko kidea, eta bestetik Xabi Perez, Alboan elkarteko kidea. Besterik gabe, pasa gaitezen gaurko edukiak ikustera. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. 1957ko apirilaren 8an, Egipton Suezko kanala berriz ireki egin zen. Bestalde, 1971ko apirilaren 8an, Londresen Ijito herriaren munduko lehen biltzarra egin zen, mundu osoko ijitoen elkarte eta mugimendu ordezkatzaileen lehen bilera handia. Bestalde, gaurko egun berean, baina 1984an, Kurt Cobainen gorputza aurkitu zuten bere Seattleko etxean. Azkenik, 2013an, apirilaren 8an, Londresen Margaret Thatcher hil zen 87 urterekin. Burdinezko dama, alderdi kontserbadore Britainiarreko buruzagi historikoa, eta mendebaldeko potentzia zuzentzen zuen lehenengo emakumea, 1979 eta 1990 bitartean lehen ministroa izan baitzen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Nafarroan 205 koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean, Iruña herrian Tuteran eta Lodosan erregistratu dira kasu gehienak. Nafarroko aztarnarien taldeak ohartarazi du 10-tik 9 langile ordezkatuta esperientzirik ez duten langileak kontratatuko dituztela. Murrizketa baieztatu du Nafarroko gobernuak, gaur langileak prentsaurrekoa eman dute. Nafarroak apirilaren 22 arte luzatu ditu edukieraren, mugikortasunaren eta eremu publiko eta pribatuko bileren murrizketak. Nafarroko gobernuak berritu egin du LGTBI gehi arreta zerbitzurako Katalingorrirekin duen lankidetza hitzarmena. Nafarroak lehentasuna eman dio React Funtsen 158 milioi euroko inbertsioari osasun eta hezkuntza azpiegitura berrietan, ekonomia berdea eta digitalarekin lotutako proiektuetan. Barne zuzendaritza nagusiak 3 ibilgailu berri erosi ditu 763.000 eurotan Tafalla, Lizarra eta Oronozko suhiltzaile etxeetarako. Gobernuak gazten alokairura bideratuko ditu herri pagainan sortutako babes ofizialeko 62 etxe bizitzetatik 150. Ingurumeneko departamentuak Ekuadorko basozainen prestakuntzan parte hartu du arpia arranoa konserbatzeko proiektu baten barruan. Magnak erdizen egin nahi duen harrobiari buruz herri galdeketa egiteko erabakia hartu du Baztango batzar nagusiak. Aroztegiako lanak hasi direla eta herriaren hitza errespetatu, aroztegia gelditu lemapean atzo konzentrazio egin zen Lekarozko plazan. Paseatzeko gune berri batek etxabakoitzeko iparraldea eta hegoaldea lotuko ditu igarobide natural txiki baten bidez. Magia ikuskizuna ezinezkoa errealitate bihurtuta Maxil Aiatxeren eskutik Gaztediaren etxean ostiralean arratsaldeko 7:00. Maiun Mana Nafarro arenan eskainiko du Kurrentz bere azken produkzioa gaur eta bihar arratsaldeko 8:00 aintzinera. Pasa gaitezen orain gaurko egunkarietako azalak ikustera. Diario de Noticiasen arabera, Nafarroak AstraZenecarekin 60 eta 65 urte bitarteko pertsonak bakarrik txertatuko ditu. Osasun ministeritzak adintarte berri bat hitzartu du komunitateekin, eragin kaltegarri minoritario posibleen aurrean. Gainera, Nafarroak bertan bera utzi du 60 urtetik berako lanbide taldeetan eta funtsezko zerbitzuetan duen aplikazioa. Bestalde, lehen dosia hartu zuten 20.000 nafarrek ez dakite zer gertatuko den bigarrenarekin. Gainera, Burgeten 80 urtetik gorako 165 pertsonek txertoaren bigarren dosia hartu zuten. Beste alde batetik, Nafarroan 3 ikastetxe eta 5 osasun zentro eraikiko dira React Funtsekin. Europar Batasunak jasoko dituen 158 milioietatik 54 eskola eta osasun horniduretarako erabiliko ditu. Horretaz gain, Erresuma Batua eta Alemania dira Nafarroan gehien inbertitzen duten herrialdeak. 2008an negozio zifra 120 milioikoa izan zen. Bestalde, mailak gero eta zailagoa ikusten du Sanferminak ospatzea. Dena den, udala udarako jarduerak prestatzen ari da dagoeneko. Beste alde batetik, Diario de Navarrak azalean dioenez, AstraZenecaren txertoa 60 urtetik gorakoentzat bakarrik erabiliko da Espainian.
Estrategia aldaketak lehen dosia hartu zuen 2 milioi langile limboan uzten ditu. Nafarroan, dagoeneko AstraZenecaren 25.000 dosi inguru txertatu dira, bigarren mailako osasun langilei, irakasliei eta segurtasun kidegoei. Beste alde batetik, 3 ikastetxe eta 5 osasun zentro daude Europako funtsak dituzten proiektuen artean. Nafarroak 50 ekimen aurkeztuko ditu REACT funtsetik 158 milioi bideratzeko. Gainera, txibitek ez ditu itxierak baztertzen alarma egoeran ez egon arren. Lehendakariak gogorarazi du foru komunitatea urriaren 22tik itxita dagoela eta Nafarroako justizia auzitegi nagusiaren babesa izan zuela. Beste alde batetik, Julian Arroniz Remiro iruindarraren familiak bere espiritua gogoratzen du urteurreneko eskela batean. Bestalde, Lezkairuko ikastetxe berriko obrak egiteko deialdia dagoeneko egin da. Aurreikusitako aurrekontua 8,3 milioi eurokoa da, eta 2023aren hasieran erabiltzeko moduan egongo litzateke. Azkenik, Diario de Navarrak dio El Sadarrera bisitak hasi egin direla. 2560 lagunek eman dute izena gaur hasten den lehen txandarako. Bestetik, Gararen arabera, txertoek 2 dosirekin 90% eraginkortasuna dutela egiaztatu du Nafarroak. Osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuaren lehen datuek agerian uzten dute benetako jauzia, garrantzitsuena alegia, txertorik ez izatetik dosi bat jasotzera dela. Segurtasun neurriak mantendu behar dira. Bestalde, Realaren eta Atletiken arteko bigarren derbia puntu banaketarekin amaitu zen. Azken tartean, Asier Villalibre eta Roberto Lópezek gol bana sartu zutelako. Aurreko larunbatean jokatutako finalaren ondoren, zuri-gorriek ohorezko korridorea egin zieten kopako txapeldunei. Horretaz gain, 60 eta 65 urte bitarteko pertsonak AstraZenecarekin txertatzea proposatu dute. Espainiako osasun ministeritzak atzo proposatu zuen AstraZeneca duten 60 eta 65 urte bitarteko pertsonei txertoa jartzea. Europako ministroek gai horri buruz Europako Medikamentu Agentziak ateratako ondorioak aztertu ondoren. Azkenik, Pogakarrek eta Roglicek nagusitasuna erakutsi zuten itzuliaren 3. etapan. 5 segundora sartu zen landa eta 7. jarri da sailkapen nagusian. Berriaren azalak dioenez, Madrilek AstraZenecaren txertaketa etengo die 60 urtetik beherakoei. Espainiako gobernuak autonomia erkidegoekin hitzartu du 65 urte artekoen txertaketei eustea, emaren ikerketaren ondorioak entzun ondoren. Bestalde, horburua biltzeko sasoia da Nafarroako hegoaldean. Landako langileek eskuz egiten dute bilketa, eta azken 3 sasoietan iaeren bat jaitsi da ekoizpena. Horretaz gain, hizkuntza gutxituak sustatzeko legea bozkatuko dute gaur Frantziako asamblean. Bestalde, Groenlandian ezkerreko independentistak atera dira garaie. Azkenik, Euskal Herriko itzuliari dagokienez, Pogakarrek esprintean irabazi dio etapa Roglic'i Ermualdean. Eta Errealak eta Atletikek berdindu egin dute ligako derbian. Euskal Herria irratiari dagokienez, honakoak dio Nafarroak 60 urtetik berako pertsonak AstraZenecarekin txertatzeari utziko diola. 60 eta 65 urte bitartekoen txertaketak aurrera jarraituko du. Osasun publikorako batzordeak lastre aztertuko du bigarren dosia nola emango zaien lehen dosia jaso dutenei. Horretaz gain, Arostegiako obrak hasi dituzte, herritarren protesten artean. Atzo, elkarretaratzea egin zuten Lekarozen, Arostegian eraiki nahi duten golf zelaiaren, hotelaren eta urbanizazioaren aurka. Gaur, mobilizazio gehiago egingo dituzte. Bestalde, Nafarroak 200 positiboren langa gainditu egin du. Foru erkidegoak 209 kasu berri atzeman ditu, 2.411 proba egin ostean. Lodosa eta Tutera dira kaltetuenak, 17 eta 14 kasurekin urrenez urren. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldia. Gaur temperatura igoko da. Goizean hodei gutxi izango dira, eta egun sentian leku askotan hotz egingo duen arren, temperatura azkar igoko da. Maximoak 20 gradura iritsiko dira. Araba eta Nafarroa hegoaldean lainoa eta behe hodeiak agertuko dira egun hasieratik. Hauek eguerdi ingurura arte iraun dezaketelarik. Arratsaldean, erdi mailako hodeien tarteak izango dira zeruan, eta hodeitza ugarituko da. Baliteke gainera, egunaren azken orduetan zaparrada bakanen bat botatzea hegoaldeko zenbait lekutan. Hego-ekialdeko haize zakarra ibiliko dela tarteka. Kostaldean, ekialdekoa ibiliko da egunaren erdialdeko orduetan. Ostiralean berriz, hodeitza areagotuko da. Egun nahasia izango da, zeruan erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Zaparrada batzuk ere bota ditzake, bereziki egunaren bigarren partean. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta epeletik jarraituko dugu Kantauri isurialdean. Barnealdean ordea, temperaturak behera egingo du aurreko egunarekin alderatuta.
Jon, kaixo, zer moduz? Kaixo, egun zer moduz? Oso ondo, mila esker elkarrizketa hau eskaintxagatik. Zuei. Zera, Jon, zu Euskaltzaleen topaguneko kidea zara, ezta? Eta elkarrizketa honen zergatia da, Euskaltzaleon topaguneak ekoiztutako dokumental bat, Biziprest deiturikoa, eta Iñaki Alforja Sagonek zuzendutakoa. Apirilaren 15ean, aurkezten duzue, arratsaldeko 7etan, Golen Baionan. Eta, hasi baino lehen, ikusleok jakin dezaten, ez dakitenentzako, nahiko nuke azaltzea Euskaltzaleen topagunea zer den, lehenik eta behin. Ados. Euskaltzaleen topagunea berez, Euskara Elkarte desberdinen federazioa da, eta bertan bazkenean Euskara sustatzeko dinamika desberdinak garatzen ditugu, Euskara Elkarteekin harremanetan, eta, esan dezakegu, igual ezagunena edo mediatikoena Euskaraldia dela, ez? Bai, eta zera, Euskaraldiarekin erlazionatutako dokumentala da Biziprest, ezta? Zein da dokumentala hau sortzearen zergatia eta zer aurkezten digu dokumentalak? Dokumental hau sortzearen zergatia batez ere 2020ko esperientzia izan da, ez? 2020a urte oso berezia izan da guztiontzat, pandemia mundial batean sartuta gaudelako oraindik, ez? Eta Euskaraldia bera ere berezia izan da. Orduan, Euskaraldiarekin erlazionatuta dauden kontu egin, ezin izan dugun nahi beste kalean egon, ez? Azkenean, ekintza kolektiboak ezin izan ditugu antolatu, jende desberdinarekin harremantzeko ere arazoak izan ditugu, mugikortasun arazoak eta azkenean beraz, ez dugu zuzenean Euskaraldiaren emaitza ikusteko hainbeste aukerarik izan, ez? Orduan dokumental honekin, lortu izan nahi duguna da batez ere Euskaraldiarekin lotutako esperientzia hauek jasotzea, ez? Esperientzia desberdinak jasotzea, eta jendearen gana hurbiltzea, batez ere esperientzia hauek haienak sentitzeko, ez? Ikusteko nola bizi izan duen jende desberdinak Euskaraldia eta nola ulertzen duen Euskaraldia bera ere, ez? Azken finean, beste modu batean esan da, kalean ikusi edo sentitu ezin izan ditugun emaitza horiek, ez? Edo konpartitu ezin izan ditugun esperientzia horiek jendearen gana hurbiltzeko egin dugu dokumental hau. Zertan datza dokumentalak, ikusi duanez, nolabait esatagatik historio dira ez, 4 pertsona desberdinen bizipena kontatzen dizue, kontatu pixka bat hori, nola izan den, zein den dokumentalaren dinamika. Bai, ondo esan duzu moduan, 4 esperientzia jaso ditugu, 4 perfil desberdina dituzten pertsonak hartu ditugu, ez, bai adinaren aldetik, genero aldetik eta igual eskualdeen aldetik, ez, Nafarroa bere osotasunean barnebiltzeko helburuarekin. Eta azkenean jasotzen duguna bertan da alde batetik haiek nola bizi izan duten 2020ko Euskaraldia, ez, eta bestetik nola ulertzen duten. Azkenean Euskaraldia harik eta sozial masibo bezala ikusten dugu guztiok, baina azkenean eskatzen duguna da edo fondoan dagoena bertan da, ez, azkenean bakoitzak bere buruari helburutxo batzuk jartzea, egun konkretu batzuetarako eta horronka horri aurre egitea. Azken finean hori, ez, 4 esperientzia horiek nola jasotzen duten edo zer erronka jarri dioten bere buruari eta nola egin dioten aurre horri. Hori aurkituko dugu batez ere. Eta zera, Jon, esaten duzu 2020ko Euskaraldia berezia izan zela. Berezia izatearen arrazoia pandemia mundiala da edo beste arrazoi batzuengatik ere berezia izan da? Bai, arrazoi nagusia esan dezakegu ez pandemia dela. Argi eta garbi, bizi baldin bagara pandemia mundial batean, nahi ala ez, modu zuzenean edo zeharkakoan ez, azkenean guztia izaten du eragina horretan. Eta, Euskaraldiak ere izan du, ez. 2018ko Euskaraldian ikusi genuen asko nola kalean bizitza egiten zen, harremantzen ginen pertsona desberdinekin, ikusten genuen pertsona bat txaparekin eta ezaguna izan edo joaten ginenaren gana, ez. Horrelako esperientzia desberdinak izan genituen 2018an. Eta 2020ak bereziena izan duena da azkenan harreman mugatuak izan ditugula. Ezin genuen, ez, edo norekin egin, gainera momentu potente batean iritsi zen Euskaraldia. Eta azken finean izan da hori, ez, berezia izan da, ze batez ere hurbileko harremanetan izan du iragina, ez, berez zaienak edo direnak aldatzeko dioten, ez, eta horregatik batez ere. Eta zera galdetu nahi nizun, Jon, esan duzu, 2020ko Euskaralditik ondorioak ateratzeko, ezin direla atera izan, normalean neurketarik egiten duzue Euskaraldiaren nolabaitean emaitzak neurtzeko edo? Bai, Euskaraldia 2018koan egin ziren galdetegi desberdinak, emaitzak argitaratu ziren eta webgunean daude, jasota txosten desberdinetan, eta 2020an oraindik martxan dago ikerketa, eta hori, alde batetik norbanakoen emaitzak baloratzen ari dira, bestetik arigunenak,
berrikuntza honenak, ez? Eta bestetik, herri batzordeen inguruko dinamiketan eta horretan sakontzen ari dira ere. Geroz eta handiagoa da Euskaraldia, bihurketa izaten ari du edo nola nabaritzen duzu hori? Bueno, hori oso zaila da neurtzea egia esan. Alde batetik datuak ditugu, ez? Datuak ikusgarriak dira eta oso garrantzitsuak dira gauza batzuetarako, nahiz eta niretzako pertsonalki ez den munduko gauzari garrantzitsuena, ez? 2020ko Euskaraldi honetan ez ditugu lehenengoko datu ez gara iritsi, ez? Lehenengoko datu horietara oso zaila zen egoera ikusita, ez? Jende asko beldurrarekin ibiltzen zela eta kaldera ateratzeko eta inkluso izena emateko edo txapa hartzeko beldurra zeukanez, eta alde horretatik. Baina, gu oso pozik gaude izan ditugun datuekin, baina Euskaraldia geroz eta handiagoa da, nik uste dut baietz horretan dela, ez? Batez ere, helburuak ez direla epe motzekoak. Ez direlako epe motzekoak, epe luzekoak dira. Eta azkenan hizkuntza ohiturak aldatzea ezin da 15 egunetan egin. 15 egunetan bai hartu daitezkela ohitura batzuk, edo lehen hitza euskaraz egingo dut, edo honek ulertzen dit, nik euskaraz jarraituko dut naiz eta berak gazteleraz erantzun. Horrelako kontuak bai, gutxinaka uste dute ulertzen ari direla eta praktikan jartzen ari direla. Alde horretatik bai, esan daiteke Euskaraldia geroz eta handiagoa dela bai. Eta zera Jon, benetako bultzada efektua daukala Euskaraldia guzti duzu. Jende askok, nire inguruko jende askok esaten du azkenean, zuk orain esan duzu, azkenean 15 egunetan zehar euskara egitea baino gero, euskaraz egitea baino gero, euskaraz ez egiteak ez duela zertarako balio. Uste duzu benetako efektua daukala jendearengan eta 15 egun horien ondorioz, horren ondoren hasi egiten direla euskara haien bizitzetan txertatzen edo? Nik bai uste dut, noski, uste dudala bai. Azken finean, 15 egun dira, baina 15 egun horietan aletxo txiki bat sartzea lortzen baldin baduzu bada kriston aurrera pausua. Azkenean, hizkuntzen kontuak ez dira ikusgarriak, ez dira nahiko simbolikoak dira eta pausuak gutxinaka ematen dira. Orduan, harreman berriak sortzen baldin badira, harreman horiek euskaraz baldin badira, arau sozial berriak jartzen baldin badira, nonbaitera joan eta lehen hitza euskaraz egin, horrelako gauza txikiak sartzen doazen heinean, bai, noski aurrera pausuak izango dituela eta ala izango dela. Eta horrein galdetu nahi dizut, beste galderatxo bat, zera, Nafarroan euskarak daukan egoerari buruz. Nafarroan, Nafarroko iparraldea kenduta, ezta, gainontzeko Nafar eremuan euskara benetan bizirik dagoela uste alduzu. Jarriko dizut adibide bat. Chill Mafia taldea ezagutuko duzu, suposatzen dut. Bai, egin zieten elkarrizketa batean, Kiliki Fresko goietako kantatzen duenetako batek esan zuen, Iruñan, jarri zuen Iruñaren kasua, ez dela posible aste oso batean zehar euskaraz bizitzea. Beraz, nik galdetu nahi dizut, ea nola ikusten duzun Nafarroan euskarak duen egoera. Ea Nafarroan euskara benetan bizirik aldagoen edo nola ikusten duzun? Bizirik dagoela noski bai esango dudala, bestela ez genuke ezagutuko eta ez genituzke horrelako dinamikak egingo, benetan ariketa sozialak direnak eta praktikara eramaten dituztenak. Naiz eta ezin den ukatu, hurrengo urteetan ere erronka serioak ditugula aurrean, ez? Nafarroko egoera soziolinguistikoa berezia da, alde batetik bai gizarteak daukan, ezakitez, berezitasun horregatik, baina baita lege kontuengatik, ez? Horrek ere baldintzatzen du oro har egoera. Baina, nik uste dut horren erakusle garbiena izan dela garbienetako bat, edo adibide interesgarri bat da, ez? Euskaraldiak Nafarroan utzi dituen datu horiek oso interesgarriak izan direla. Eta bai Nafarroko erdialdean eta Nafarroko herriberan bai indarrarekin hartu dutela Euskaraldia, gogotsu, Goi herriberan, Zangotzaldean, Tuteran bertan, leku desberdinetan ere batzorde interesgarriak egon dira, ez? Eta hori. Eta, azkenan pixkat datutxoren bat botatzearen edo, Nafarroan 20.000 inguru norbanako izan gara, ez, Euskaraldian, ia 2.000 ari gune, eta horien artean, azkenean ez, bultzada ematen diotenak Euskaraldiari eta benetan indarra ematen diotenak dira herri batzordeak, ez? Eta izan ditugu 122 herri, izena eman da, eta 78 batzorde izan dira, ez? Batzuk eskualdeka eta antolatzen direnez, 78, 70. Orduan oso pozik alde horretatik, bai. Euskaltzaleen topagune osatzen duten elkarteetatik 2020ko Euskaraldiaren ondorioz ikasketarik atera alduzue, esperientzia horretatik. Nola barkatu?
2020ko Euskaraldiaren ondorioz, esperientzia horretatik Euskaltzalen topagunea osatzen duten elkarteetan ikasketarik atera alduzue? Bai, noski, 2020ko Euskaraldian nik uste dut ikasketa interesgarria izan dela, ez? Labur esan da, ikasi zen pandemiarekin Euskaraldia ere egin daitekela. Hori hasteko eta behin. Eta beharrezkoa dela gainera, ez? Urte berezi honetan, 2020an urte berezi hartan, esan dezakegu, hizkuntzarekin lotutako kezkak bigarren plano batean geratu zirela, ez? Osasunarekin eta bizitza sozialarekin lotutakoak lehenengo plano batean egon dira. Baina, bueno, horrez dugu askotan kontuan hartzen hizkuntza dela, ez? Bizitza sozial hori bermatzen diguna, ez? Aukera ematen diguna bizitza sozial hori egiteko. Eta euskara, gure kasuan, ez? Bigarren planoan geratu da. Orduan, argi geratu da, Euskaraldia ariketa aurrera eramatea garrantzitsua dela, oso garrantzitsua dela. Hizkuntza ohiturak aldatzeko helburua duen ariketa soziala izanik, azkenean hurbileko harremanetan ere izan dezakeen eta izaten duen eragina oso baliagarria delako, ez? Eta beno, beraz, ikasketa nagusia da guretzako hizkuntza ohiturak hurbilean aldatzea garrantzi handia daukala eta 2020a erabili izan dugu horretan saiatzeko. Eta Bizipres dokumentalaren ekoizpenetik ze ikasketa atera duzue? Bueno, interesgarriak, bai, azken finean gu antolakuntzan ibiltzen gara gehien bat, batzordekin harremanetan, baina igual azkeneko pertsonaren gana askotan ez gara heltzen, zuzenean, ez, esan dezakegu. Ez ditugu esperientzia horiek hain hurbiletik ezagutzeko aukera asko izaten, bai gure inguruan, baina ez beste esparru batzuetan, ez? Eta guretzako irakaskuntza interesgarrienetako bat izan da igual nola ulertzen duen bakoitzak Euskaraldia. Azkenean, naizetan nazio mailako ariketa sozial bat izan, ez? Euskal Herri mailako ariketa izan, norbanako bakoitzak, lehen aipatu bezala, ez? Helburu desberdinak jartzen dizkio bere buruari, eta horrek eragiten du azkenean esperientzia desberdinak biziko dituela ere pertsona horrek. Eta hori izan da guretzako alderdi interesgarriena edo. Eta, zera, Jon, lehenari ginen, Nafarroan euskarak duen egoerari buruz, ez da? Esan dugun bezala, agian oztopoak daude euskaraz egiteko eta euskararen arloan, euskara sustatzearekiko, zein ardura instituzional daude, zein ardura maila daukate instituzioek eta zein ardura maila dauka norbanakoak? Bueno, horrelako galdera ez dira oso erresak izaten, ez, neurtzeko, ez? Eta beste pertsona... Osagarriak aldira bi ardura horiek, uste duzu? Bai, noski osagarriak direla, bai, esan dezakegu, hizkuntza batek azkenean hizlariak behar dituela, argi eta garbi, baina babesa behar duela ere. Orduan alde batetik egon daiteke gizarte mugimenduak, ez, euskara gure kasuan, Aikaren kasuan eta horrelako erakunde desberdinen kasuan, ez, gauden moduan, gizarte mugimenduek bai bultzatzen dutela, sustapen hori, bai indarra edo presioa, ez, sartzen diogula instituzio desberdinei, baina azkenean elkarrekintzari gabe oso zaila izango da benetako aurrera pausuak ematea, ez, babes instituzionalik edo babes legalik gabe oso zaila da, hori egitea. Eta zera, bukatzen jateko, Jon, oroitarazi nahi badiezu ikuslei Bizipres dokumentalaren aurkezpena, noiz eta non izango den, zera aurkeztuko hien, ja hitz egin dugu edo? Oso, no? Bai, mendik luzatu nahi dizuet batez ere apirilaren 15ean, arratsaldeko 7 Golen Baiona aretoan izango den aurkezpenera, doainik da, eta bertan aurkituko duguna azkenan, aipatu duguna da, ez? 30-40 minutuko dokumentaltxo laburra da, orduan aukera ona da gainera Iruñean ikusteko, ez? Honen ostean, gero herrietara zabalpena egiteko intentzioa daukagu, ez? Hemendik udara bitarte eta udazkenean ezakit nola etorriko den udazkena, orduan ez gara usartzen esatera, baina printzipioz hori da gure intentzioa. Orduan bai eskatzen dizuegu, gonbidatzen dizuegu, bai herri batzordeak dauden herrietan, eta bai herri batzordeak ez dauden herrietan ere ez, Nafarroako topagunera deitzera, zuzenean, Burlatako bulegora, eta gurekin harremanetan jartzea dokumental hau ikusi nahi badute. Nik trailerra ikusi dut eta esan behar diet ikuslei oso itxura ona daukala, beraz gobendatu egiten diet. Eta orain bukatzeko, Jon, elkarrizketatu guztiei, elkarrizketaren azkeneko atalean espazio libre bat, aukera bat ematen diegu, airera mezu bat botatzeko, beraz hemen daukazu zure aukera. Horrelako galderak zailak izaten dira. Nik batez ere airera bota nahi dudan mezua oraintxe bertan da kriston ilusioa izan dugula azkenean 2020 urte honetan, ez, Euskaraldia antolatzen, emaitzak ikaragarriak izan direla eta eskertzen dugula ikaragarri
bai egindako lana eta egindako ilusioa, jaso duguna eta jaso ditugun eskermezuak. Eta orduan azken finean, gonbidapena luzatzen diet berriro, azkenan guk haiengana esker horiek emateko, sortu dugu dokumentala eta ikus dezaten gonbidatzen ditugu bai. Perfecto, Jon, mila esker, eta nik ere errepikatzen diet trailera ikusi dudala eta gomendatu egiten dietara. Doainik da, beraz ez daukate inolako aitzakiarik. Mila esker, Jon, placer bat izan da eta ondo izan. Mila esker zuei, bai. Agur. Ondo izan, agur. Pasa gaitezen orain Iruñerriko albisteak ikustera. Olzako zendeari dagokionez, bihar bukatzen dira irristak eta ikastaro jardunaldiak. Arazuriko frontoian izango direlarik, goizeko 11:00-tik 12:30. 6 eta 12 urte arteko aurrei zuzenduta daude eta izen ematea doakoa da. 948 32 13 53 telefonora edo culturaideporte@ayuntamientoolza.com korreora. Derrigorrezko materiala honakoa da. Patinak, kaskoa, musukoa eta ur botila. Babesgarriak ere gomendagarriak direlarik. Bestalde, Ororbiako kulturgunean sendabelaren hastapen ikastaroa egingo da apirilaren 17-tik ekainaren 12-ra. 8 saio izango direlarik. Saioak larunbatetan izango dira goizeko 9:30-tik 13:00 Izena emateko azken eguna bihar da apirilak 9. Plazak mugatuak dira eta erroldatuek dute lehentasuna. Izen ematea Oltza zendeako udalean egin behar da, izen ematearen fitxa eta ordainagiria entregatuz. Tasa 65 eurokoa da erroldatuentzat eta 85 eurokoa erroldatu gabekoentzat. Iruñari dagokionez, #zinema itzuli da gazteriaren etxera. Larunbat honetan Captain Fantastic emango dutelarik. Iruñeko gazteriaren etxeak hiriko gaztei zuzendutako filmen proiekziori ekin dio berriro, Zinetagen 5. edizioarekin. Oraingo honetan baina, apiriletik ekainera bitartean 6 film proiektatuko dira, eta horien argudioak gaur egungo munduko arazoi buruzko hausnarketa egiteko balioko dute. Modu honetan, larunbatean hasiko da zikloa, Captain Fantastic filmarekin. Film hau Matros errealizadorearen film independentea da, eta ohiko gizarte egituretatik kanpo bizitzeko aukerari buruzkoa da. Beste alde batetik, Iruñeko udalak esnetan elkartearen bidez, elikagaiak banatzen ari da astero, udalaren gizarte zerbitzuak erabiltzen ari diren, adingabeak dituzten 50 familia zaurgarriri. Baliabide horrek, Nafarroako elikagaien bankuaren laguntzarekin ematen diren beste batzuk osatzen ditu. Eta saskibarruan haurtxoentzako eta adin txikikoentzako produktuak daude. Hori bermatzen du. Bai, eta horrelako familien beharretara egokiagoa den aldizkotasuna ere. Azkenik, bizikletentzako aparkalekuen udalsareak 7 tona CO2 gutxiago isuri ditu, eta Espainiako mugikortasunaren astearen saria jaso du. N-Bizi biziz, bizikletentzako aparkalekuen sare publikoak 13.000 erabilera izan ditu abian jarri zenetik, eta ia 7 tona CO2 isuri aurreztu ditu. Hori dela eta, trantsizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioak 2008ko mugikortasun iraunkorraren Espainiako asteko neurri iraunkorren saria jaso du. Sariek 3 kategoria dituzte eta Iruñeko udalak 50.000 biztanletik gorako udalerrien saria jaso du. Ekimenaren helburu nagusia emisio kutsatzaileak nabarmen murriztea da, inbertsio ekonomiko txiki baten bidez. Haupa, Xabi, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo. Mila esker elkarrizketa hau eskaintzagatik eta zure denbora ere eskaintzeagatik. Mila esker zuei aukera emateagatik. Bai. Zera, Xabi, elkarrizketan honen zergatia, Kidezaren elkarteak, Alboan elkarteak, apirilaren 13-tik 16-ra antolatu duen ekimen bat da. Izena, mugetatik haratago da, ezta? Eta pertsona migratzaile eta errefuxiatuekiko aste bat da. Horren inguruan hitz egiten hasi baino lehen, galdetu nahi dizudana da, ikusleok jakin dezaten, Alboan elkartea zer den, bale?
Bale, Alboan Elkantea gobernuz kanpoko erakunde bat da, bere lana kooperazio internazionalean egiten du, baina apostua egiten du ere bai, hemen bertan Euskal Herria mailan intzidentzia eta hezkuntza proiektuetan, ez? Mundua aldatzeko edo eraldaketa, gizarte eraldaketa bat sortzeko beharrezkoa ikusten du hemen iparralde globalean, ez? Aldaketak sustatzea. Eta aste hau edo, ikuspuntu horretatik abiatzen da. Eta zer aurkeztuko digu, hain esan duzula, aste honek, mugetatik haratago ekimenak, aste batean zehar garatuko denak, zer aurkeztuko digu? Bale, berez, pertsona migratzaile eta errefuxiatuekiko elkartasun astea da, solako zerbait. Bi momentu ezberdin izango ditu ez, goizetan eta arratsaldetan ezberdinduta, goizetan ikastetxekiko begirada bat edo ikastetxen dako programazio bat daukagu, ez? Breakout moduko bat egiten dugu, dela ginkana moduko bat edo escape room moduko bat, migrazioaren eta errefuxiatuen inguruan, pixka bat errealitate hori ezagutzeko, eta arratsaldetan badaukagu publikoari irekitako programazio bat, ez? Badaukagu antzerkitxo bat, kolokioarekin gero antzesleekin, gero badaukagu ere bai mahai inguru bat harrera, edo esperientzia ezberdinekin, hemen Iruñan edo Nafarroan eman direnak, eta badaukagu ere argazki erakusketa bat, eta, Iban Benitezena, eta berarekin egingo dugu egunen batean bizita egiatu bat edo argazki horiek ikusteko. Eta zein da ekimen honek lortu nahi duen helburua? Kontzientziazioa edo... Berez, lortu nahi den helburua, zuk esan dago moduan da kontzientziazioa eta ere bai errealitate bat ezagutzea, ez? Migrazioa errealitate bat da, betianik izan da errealitate bat, baina gaur egun ikusten ari gara, azken urteotatik ona, telebistan edo medioetan asko ikusten ari dela, baina gure ustez ikusten ari da bakarrik perspektiba batetaz, ez? Arazo moduan ikusten ari da. Eta guk horri pixka bat buelta eman nahi diogu, edo beste perspektiba bat eman nahi diogu, ez? Pertsona migratzaileak hori direla, ez da? Pertsonak, ez dira zenbakiak, ez dira estadistikak, eta nik uste jarduera hauekin lortzen duguna da hori, errealitate hori jendeari hurbiltzea eta pixkat migrazioen prozesu hori pixkat pertsonifikatzea, ez da? Ikustea horren atzean pertsona daudela, bizitza daudela eta esperientzia pertsonal asko daudela. Zera Xabi, kasu honetan, aste honetan zehar ekimena egingo duzue, normalean Alboan Elkarteak zein lan dinamika dauka? Mota honetako ekimenak ere egin ohi dituzue edo beste modu batzuetan lan egiten duzue? Esan dizuan moduan, Alboan gobernuz kanpoko erakunde bat da eta kooperazioan lan egiten du, eta gero hemen, Nafarroan, Euskadin, Euskal Herrian, olako lanak egite ditugu. Mugetatik haratago proiektu hau badaramatzaia 3-4 urte, baina hori karpa edo moduko hau dela lehenengo aldia egiten dena, beti normalean lan egiten da ikastolekin, irakasleekin, gero ere publikora irekitako jarduerak egiten dira. Orduan, esango nuke jarduera, horrelako jarduerak egiten ohi direla. Zera Xabi, pixka bat aldatuko dugu gaia, ez dugu asteni buruz hitz egingo, baizik eta galdetu nahi dizut, bi alde dituen galdera da. Alde batetik, nola ikusten duzun, nola dagoen migratzaile eta pertsona errefuxiatuen egoera Espainiar estatuaren mailan eta gero Euskal Herria eta Nafarroa mailan. Eta horien artean ea desberdintasunik aldagoen. Galdera, nondik hasi. Egoera, nire ustez, egoera zaila da. Berez, egoera zaila da, ikusten ari garelako, gizarteak edo, ez dakit, gehiago sortzen ari dela, retxazo bat edo, pertsona migratzaileekiko, edo retxazo hori daukaten pertsonak geroz eta gehiago hitz egiten dute, eta geroz eta altuago hitz egiten dute, ez da, gure gizartean ondun. Egoera zaila da nire ustez, Espainia mailan eta Euskadi mailan ere bai. Egia da, Espainia mailan batez ere hegoaldean daukaten egoera ezberdina dela, azken finean
errealitatea oso ezberdina delako. Paterak ailegatzen dira eta jendeak hori ikusten du eta errealitate hori ezberdina da azken finean. Baina, bueno, orokorrean nire ustez egoera nahiko antzekoa da. Hemen esan daiteke, nik hemen ezagutzen duana da hemengo prozesuak, ez? Harrera esperientziak eta ongi etorri refuxiatuak, daude beste gizarte elkarte asko honen inguruan lan egite dutenak. Espainia mailan ere badaude, baina ez dut asko ezagutzen. Eta zera, Xabi, Nafar mailan zer zailtasunekin bizi behar dute pertsona migratzaile errefuxiatuek, haien eguneroko bizitzan guk hemengoek ez dauzkagun zer zailtasun dauzkate beraiek. Bale, hor oso ezberdina da, pertsona bat migratzailea baldin bada, dokumentazio guztiarekin baldin badator, edo dokumentaziorik gabe baldin badator, ez? Baina, bueno, badauzkate gauza komun asko, eta da, zurrumurruen aurka egin behar dutela, kalean jaten direnean, begira txarren aurka egin behar dutela, eta badiru direla gauza txikiak, ez? Baina azkenean guk ez ditugu ikusten. Guretzat gauza horiek ez dira existitzen, ez ditugu nabaritzen, baina pertsona hauek jasan egite dute eta azkenean hori karga bat da, ez da? Eta gero, bueno, bestaldetik, lan aurkitzeko, pisu bat alokatzeko aukera askotan ematen da, ez? Pisu bat deitu eta azentoagatik, esatea, ja alokatuta daukagu edo lako gauzak ere bai ematen dira. Eta zera, Xabi, beraz, honen arira, aurre iritzi eta diskriminazio asko dago, hemengo herritarron gandik migratzaile eta refuxiatuekiko, kanpoko jendearekiko orokorrean. Ez dakit asko edo, baina badago. Badago eta denok badaukago, ez? Badago gizartearen alderdi bat arro dagoela, ez? Aurre iritzi horiek izateaz, eta badago beste gizartearen arlo bat badituela, eta ez dela kontziente dituenik, edo, bueno, badaude hor, eta ez da arduratzen, ez da? Gure ideia da, aurre iritzi edo egoera horiek salatzea edo mahai gainean jartzea, erreflexio bat sustatzeko horren inguruan ere bai. Eta zer deritzozu, lehen aritu zara, guztiok dakigunez, Espainiaren kasuan, hemen baino lehen Frantzian, Grezian ere ia duela asko, gora egiten ari diren partido xenofobo eta arrazistei buruz, horrekiko zer iritzi daukazu. Ematen du, azkenengo urteotan agertu egin direla, ez da? Baina, beti hanik egon dira, zer iritzi daukazu horri buruz, horrek suposatzen duen arriskuari buruz. Niretzat, arrisku nagusia da, diskurso hori, behin eta berriro entzutea egiten duena da normalizatzea. Eta lehen guretzat oso lekuzkanpo zegoen egoera edo komentario bat, orain badirudi normala dela, ez da. Orduan, arrisku hori ikusita, egin behar dena da, beste aldetik ere bai, tira egin. Hitz egin, altu hitz egin, erreflexio guneak sortu, eztabaida guneak sortu, eta kontzientzia kritikoa sortu, horren aurka edo borrokatu ahal izateko. Askotan, Xabi, ez dakit zuri gertatu zaizun, baina niri askotan gertatu zait, pertsona migratzaile eta errefuxiatuak nolabait, berbalki babestean, ez da, jendeak ez duela nolabait ulertzen, gaur haiei gertatzen ari zaiela, baino bihar guri gertatu zaigula, ez da? Beste herrialde batera joan behar izatea edo, Espainiako Gerra Zibilaren kasuan, hemengo jende asko kanpora joan behar izan zen, jende horri zer esango zeniek ez duk, ez da? Hori ulertzen ez duten pertsonei. Baina, zuk esan duzun moduan, da gauza bat guri bihar tokatu zaiguna eta guri atzo tokatu zitzaiguna. Ez dut uste inor dagoenik pura sangre izango dena, ez da? Pixka bat gure familian atzera begiratzen badugu, ikusiko dugu mugimenduak egon direla. Eta zergatik, herrialde bat markatzen duen muga hartzen dugu gaizki gisa, ez? Bilbotik Iruñara mugitu daiteke. Baina Marokotik Algeciras-era edo ezin daiteke mugitu, eta agian hurbilago dago, ez da? Zergatik muga hori markatzen dugu.
Bueno, ez dakit, baina hori da pixka bat horren inguruan erreflexionatu, ezta? Bakoitzak gure aintzindariak begiratzen baitugu, fijo dagoela mugimendu eta migrazioaren bat. Bai. Eta zera Xabi, galdetu nahi dizut ere, pertsona migratzaile eta errefuxiatuen kasuan, ze ardura uste duzu daukatela instituzioek haien onarpenarekiko eta bestalde zein ardura dugun norbanakoek, ez da? Zein ardura hori, ze ardura instituzional dagoen eta zein ardura norbanakoarengan dagoen ze pisu daukan bakoitzak. Bale, uste ardura instituzionala batez ere erraztasunak ematea da, ez? Gero ere bai, pixka bat horrelako guk egiten ari garen aste hau edo horrelako gauzak sustatzea eta erraztea, ezta? Eta gero pertsonalki, nire ustez, esan dakoa, ez? Pixka bat kontzientzia kritikoa edukitzea eta parte hartzea. Badaude erakundeak honen inguruan lan egite dutenak, harreran lan egite dutenak, laguntza ematea, voluntario gisa bertan egotea, eta ez da zergatik denbora asko eman behar, ez? Pixka bat pertsona migratzailei, ez dakit, bizitza errazteko edo ez dakit nola esan. Agian lehen esandako gestu txiki horiekin, ez begiratza gaizki, agurtzea, irrifarre bat, momentutxo bat, elkarrizketa txiki bat, ez dakit. Nik uste gauza txiki horiek asko baloratzen direla eta garrantzitsuak direla. Eta zera, beste konponbide bati buruz galdetu nahi dizut, Xabi, lehen egon gara hitz egiten partidu xenofobo askok daukaten diskurtsoari buruz, ezta? Diskurtso errazenetakoa da, kanpoko jendeak guri lana kentzen digula, ezta? Eta horren ondorioz, diskurtso oso erraza da, eta efektu oso handia daukala pertsonenga. Norbanako bezala zer egin dezakegu diskurtso horren aurka borrokatzeko? Errealitatea aurkeztu, ezta? Eta diskurtsoaren inkoherentzia bera aurkeztu, diskurtso hori daukaten pertsonak, kurioski ere bai esate dute, pertsona migratzaileak hona etortzen direla, ez lan egitera baizik eta laguntzetatik bizitzera, ezta? Orduan, gauza bat edo bestea, edo lan egitera datoz, edo laguntzetatik bizitzera datoz. Bueno, hori ez dakit, txaskarrillo gisa, baina, errealitatea aurkeztu. Datuak ikusita oso erraza da, errealitate hori desmontatzea egia da, diskurtso hori daukaten pertsonak askotan sentsazionalismo hori mugitzen ditu eta ez datuak edo errealitatea. Baina, nik uste bidea hori dela, ez? Errealitatea saltzea eta ikustea hori ez dela egia. Eta, gero, Xabi, zoritxarrez urteak pasala, munduan dagoen errefuxiatu kopurua handitu egiten da. Gaur egun uste dut ia 80 milioi errefuxiatu daudela munduan. Esate baterako Siriako gerrak duela gutxi 10 urte bete zituen, ia ez da komunikabidetan ateratzen, gertatzen ari da, baina hemengo jendeak ia ez daki. Nola ikusten duzu egoera orokorrean, Xabi? Komplikatua da, ezta? Esan duzu moduan, hemen ikusten dugunean, Siriako gerra ikusi genuen duela 30 urte, Siriako pertsonak ailegatzen hasi zirenean eta guretzako arazo bat izan zirenean, hor hasi ginen errealitate hori ezagutzen, ezta? Bestela, iruditzen da, gaudela, pixka bat beste alde batera begira, ez? Gure gizartea, bizia pixka bat, ez dakit, ni ondo baldin manago, ez nahi zertan besteengan arduratu behar. Baina, errealitatea hori izan da, nik uste egin behar dena da lantzea, refleksio eta debate espazioak sortzea, eta pixka bat hori instituzioak presionatzea, uste ditugun soluzioak bultzatzeko. Xabi, zuen kontzientziazio lana zaila alda, kosta egiten zaizue jendearengan elkartasuna sustatzea eta kontzientzia sortzea? Bai eta ez, aldi berean. Askotan gertatzen zaiguna da, guk egite ditugun jardueretara, badatorren jendea normalean ja da kontzientziatua edo kontzientziatzeko bidean badago, ez? Prestutasuna ematen du horretarako. Zaila egiten dena da, kontzientziatuta ez dagoen jendea erakartzea horrelako jardueretara. Hori da pixka bat zailena. Baina, azkenean, ikastetxeekin ere lan egiten dugunez irakasle eta ikasleekin hor badaukagu publiko bat denetarikoa dana, ezta? Familia guzti, mota guztietako familia daude. Orduan, aurkitze ditugu egoera kuriosoak, baina
ez da, nik ez nuke esango zaila denik, azkenean, da, esan dagoa da, errealitate bat, guretzat, da, de cajón, ez? Dela horrela, eta orduan, ez dakit, erraza da, zerbait horrela sentitzen duzunean, erraza da transmititzea. Eta zein da gakoa, esan duzu, doazen pertsona gehienak, ja badaudela kontzientziatuta, kontzientzia hori ez daukaten pertsona konbentzitzeko gakoa zein da? Zer esango zenieke aurrean izango bazenitu? Ez dakit, gizakiak izatea, ez da, empatia pixka bat edukitzea, azkenan ja komentatu dugu pixka bat, ez? Da, errealitate bat, aukeratua ez dena. Inork ez du usten bere etxea nahi duelako. Orduan, ez dakit, ni ez noa beste herrialde batera, beste toki batera, lana lapurtzera edo laguntzetatik bizitzera, nahi dudalako, ez? Ez da, nik egin dudan aukera bat, plazerrez. Baina, uste dut, hori zaki zergatik, jendea zaila da ulertzea, eta nik uste dut hori dela gakoa pixka bat, ez? Ulertzea hori. Eta zera, Xabi, lehenengo gara hitz egiten hori. Azkenean, urtero, errefusiatuen kopuruak gora egiten duela, gerrek ere aurrera egiten dutela. Tunelaren amaieran argirik ikusten alda, esperantzarik aldago, edo egoran zoritxarrez aurrera egiten jarraituko du, nola ikusten duzuen? Bai. Ez dela ez ginen hemen egongo, ez da? Bai, argia ikusten dugu, zaila da, lan egin behar da, ez da erraza izango, tunela segurazki luzea izango da, baina nik uste dut baietz, bestela hori, ez nintzateke hemen egongo zurekin hitz egiten. Horretara gakoa, konponbidea non dago? Hezkuntzan, zertan dago? Nik uste dut ez dagoela gako bakarra, ez da? Alderdi asko ukitu behar dira, hezkuntza nire ustez erraminta oso eraginkorra da, hezkuntzan lan egiten baduzu, gero hori beste alderdi guztietan badauka eragina, ez da? Baina ere bai, instituzioengandik eta ez dakit, bizigaren modeloa ez da iraunkorra. Eraldaketa bat egin behar da, nik uste eremu guztietan. Ez bakarrik hezkuntzan, ez bakarrik instituzioetan, ez bakarrik ekonomian, ez bakarrik komertzioan, ez da, pixka bat orokorra izan behar da, eta hori zaila da. Eta pausuak txikiak izango dira, baina, bueno, nik uste, argia dagoela bai. Zera, Xabi, gaurkoan zurekin gaude, Alboan elkarteko kidea zara. Pasaben astean, Zaporeak elkarteko kide batekin, egon ginen ere. Honekin esan nahi dudana da, zuenak bezalako elkarte asko gaudela, pertsona, haien kasuan ere, pertsona migratzaile eta errefusiatuak laguntzen dituztenak. Honek esan nahi du instituzioek ez dutela nahikoa babesik ematen eta horregatik zuek eman behar duzuela. Zenolako babes instituzionala nabaritzen duzu honekiko? Nahikoa da, gehiago behar da? Nik esan dizuan moduan, guk proiektu aurrera eramateko badaukagu babes instituzionala, ez da? Azken finean, Nafarroako gobernuak, Nafarroako parlamentua eta gero Caja Navarra Fundazioa eta La Caixa Fundazioak lagundu egin gaituzte proiektu aurrera eramateko. Hala eta guztiz ere, bakoitzak badauka lan egiteko era bat. Eta badauka espazio bat, eta badauka publiko bat, ez da? Lan hori egiteko. Orduan, hor bakoitzak, instituzioak lan gehiago egin zezaketen? Bai, nire ustez bai. Baina horrek ez duzan nahi ez dutela ezer egiten, ez da? Eta gero, gizartean sortzen diren erakundeak normalean dira hori zuk esandakoa, hutsuneak betetzeko, ez da? Hutsuneak betetzeko eta beste perspektiba edo beste era batean lan egiteko instituzioak ezin dutenak lan egin. Zera, Xabi, bukatzen jateko, bueltatuz datorren apirilean 13-tik 16-ra egingo zuen ekimenera, gogorarazi nahi badiezu ikuslei, noiz, non eta zer edukiko duten bertan? Bale, esan bezala, ikusiko pixka bat hemen ordutegia, 13-tik 16-ra izango da, goizetan, berez itxia izango da, eskolendako edo ikastetxendako izango da, parte hartuko duten ikastetxak ja apuntatu egin dira, eta gero arratsaldean, asteartean badaukagu goizetan egiten dugun breakout jolas hori publikora irekia, asteazkenean standby argazki erakusketa,
ostegunean harrera eta bizikidetasun esperientzia mai ingurua, pixkat konpartitzeko horren inguruan, eta ostiralean De qué país eres tú antzerkia eta kolokia izango ditugu. Jarduerak San Ignacio ikastetxean izango dira, bertan patioan jarritako karpa batean, hor espazio hori laga digute karpa bat jartzeko eta bertan dena aurrera eramateko. Vale, eta Xabi, orain bai bukatzeko elkarrizketatu guztiei, elkarrizketaren azkeneko atalean aukera ematen diegu mezu libre bat airera botatzeko, beraz hemen daukazu zure aukera. Bueno, ez nuen hau, espero. Zakit, pixka bat kritikoak izatea. Bakarrik hori kontzientzia kritikoa sustatu egin behar da, irakurri behar da, eta ez bakarrik irakurri, baizik eta kontrastatu eta debatitu jendearekin, eta prest egon ideia aldatzeko, eta ikuspuntu ezberdinak partekatu eta debatitzeko, ezta? Xabi, mila esker, plazer handia izan da, mila esker berriz elkarrizketa hau eskaintzagatik, eta hemendik animatzen dut jendea apirilaren 11-tik 16-ra, mugetatik haratago ekimenean parte hartzera. Mila esker, Xabi. Vale, mila esker zuei. Agur. Agur. Hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.